zer gertatu zen 1986ko udan Irunen eta Hondarribian emakume batzuk soldadu gisa alardeetan parte hartzen saiatu zirenean? Esaldi horrekin hasten da Maite Asensio eta Arantxa Iraolaren alardeak ukatutako plazara liburuaren deskribapena. Eta horri buruz hitz egingo dugu gaur egileekin. Arratsalde on bioi. Arratsalde. Baita zuri ere. Eta onget horri. Eskerrik asko. Beno, gainera oso gai polemikoa da hau emakumearen presentzia alardeetan, ez da? Bai, badira ja 22 urte gatazkak leher egin zuela eta oraindik konpondu bagabeko gatazka bat da, hautsak arrotzen dituena eta idazteko asko dago, asko idatzi dugu, baina asko dago oraindik idazteko honen inguruan bai. Eta zer da gertatzen dena, zehatz-mehatz? Polemikoa da, baina oso xinplea da. Orain dela 22 urte, Irunen aurrena eta handik hilabete batzutara Hondarribian, herriko hainbat emakumek esan zuten, herriko jai nagusian, alardean, bietan alarde garaibateko ospakizunak, garaibateko gertaera batzuk oroitzen dira arma alarde batzun bitartez, jai horietan parte hartu nahi zutela. Eta erantzuna, erabatean, hasieratik bi udalerrietan kontrakoa izan zen. Bi udalerrietan jasotzen dute ezezko irmoa eta ezezko gainera bortitza. Eta hortik gatazka piztu zen eta gaur arte iraundu halakoa izan zen gatazka, oraindik ere gatazka hori ez dela bideratu. Parte hartze hori nola gauzatzen delako edo zer egiten da? Normalean alardeetan emakumeen parte hartzera orain arte tradizioa, ustezko tradizioak agintzen duen irizpideetan emakumeek soilik kantinera moduan parte hartu dezakete. Hainbat konpainiatan banatzen dira herritarrak irudikatzeko garaibateko gertaera historikoak, eta konpainia bakoitzak kantinera batera darama aurrean nolabait ere, ezta? Eta emakumeek soilik rol horretan parte hartu aldute, ustezko tradizioaren izenean. Gainerakoak gizonezkoak dira, soldadu jantzita agertzen dira hainbat roletan, ezta? Baina denak soldadu jantzita. Emakumeek eskatu zuten, ez zutela nahi soilik kantinera gisara ateratzea, beraiek ere nahi zutela, beraien herriko gainerako gizonezkoek bezala, soldadu ateratzeko aukera izatea. Eta hori izan zen, talka hori, horrek sortu zuen halako talka, eskari hori egin zutenean, lehen komentatu dudan bezala, erantzuna izan zen oso irmoa hasieratik, garai hartako hemeroteka begiratzen baduzu, irmoa izan zen kontra hainbat sektoretan. Badira baita ere sektoreak harridura sartzen dutenak, baina ez daudenak, baina berehala gailentzen da kontrako posizioa, eta harridura eragiten duen oraindik ere kontrako posizioa eta gainera posizio bortitza, eta batez ere halako estigmatizazio bat eragiten duena, aldarri hori bideratzen duten emakumeekiko eta baita haiek laguntzen dituzten gizonezkoekiko ere. Orduan justifikazioa da garai horietan emakumearen papera hori etzela. Nik uste dut, esaten ari gara alardeen asuntuan, alardeen gatazkan koktel bat sortu zela hor, ez? Eta elkartu zirela hainbat elementu gu saiatu garenak ulertzen. Zeren gainera, kanpokoei beti esaten zaigu ez duguna ulertzen, eta kanpotik ere askotan esaten da hori ez dago ulertzerik. Guk egin dugu ahalegin bat ulertzeko, eta uste dut ulertu dugula. Eta hor elkartu ziren hainbat elementu batetik lotura daukatenak errituaren garrantziarekin, erritua bera alardeak zein importanteak diren jai bezala eta herritarren identitatea eraikitzeko festa bezala. Ez dira edozein jai, ez dira herriko edozein jai, oso importanteak dira, eta elkartu ziren baita ere momentu batean aldaketa soziologiko eta politiko asko gertatzen ari zirenak, hori aztertu dugu liburuan, eta elkartu zen ere bai momentu politiko oso gogor batekin, 86, 87an, asko identifikatu ziren soldadu gisa ateratzeko eskaera egin zuten emakumeak ezker abertzalearekin, eta hortik etorri zen estigmatizazio bat, mugimendu antisistemekin ere bai, eta ez da bakarrik emakumeak parte hartu bai ala ez, eta funtsean hori dago,
Baina gatazkaren inguruan badaude bestelako elementu horiek ekarri zutena gatazka gaiztotzea, gotortzea eta asko konplejizatzea. Orduan, Arantxak esan du oso simplea da, baina aldi berean oso konplexua da, elementu asko daudelako tartean. Interes politikoak eta horrelakoak. Baita ere. Botere kontua ere bada. Liburuan aipatu dugu eta berehala gaia aztertzen hasi eta berehala agertu zitzaigun zein dan aldarria sustatzen duten pertsona horien soslaia, ezta? Ta bada pixkat Irun eta Hondarribiko gizarte hegemonikotik aparte dauden edo indar hegemonikotatik aparte dauden eragile batzuk dira sustatzaileak eta horregia haustura bat sortzen du horrexek, ezta? Horiek aldarria nork egiten duen horregia badakar. Galdetzen zenu zein dira argudioak? Argudioak hasiera batean garai hartako hemeroteka aztertuz burla erabiltzen da asko, aldarria egiten duten emakumeekiko, argudio historikoak erabiltzen dira, garai hartan soldaduak gizonezkoak ziren, beraz emakumeak ezin dute izan. Batez ere argudioak horrelakoak dira, seguraski heltzeko benetan dagoen botere harreman hori ez biluzteko, eta gero berehala hortik argudio historikoak eta berehala, beste jai batzutan ere antzeko argudioak eman daitezke eta eraldatu egin dira, beraz, argudio horiek ere nahiko motz geratzen dira eta gero berehala nik uste dut indarra hartzen duela nire aipatu dugun estigmatizazio prozesu horrek, argudio horiek ezin da aurrera egin, beraz, berehala ere, ezker abertzalearekin lotzen ditugu, feminismoarekin edo muturreko feminismoarekin lotzen ditugu, eta pixka bat gizartean arbuioa edo gizartearen onespenetik urrun egon daitezken zenbait sektorerekin lotzen ditugu eta horrek eragina izan du gaur arte. Eta gainera, burla aipatu du Arantxak eta oso kuriosoa da nola, argudio horietako batzuek jarraitzen duten indarrean gaur egun, bere garaian esaten zen, soldadu gisa desfilatu nahi zuten emakumeek nahi zutela alardea izorratu. Gure festa suntsitu nahi dute. Hori oso zabaldua dago oraindik gazteen artean, edo agian ezain gazteen artean, baina horrelako zabaldu dira mito antzeko batzuk, eta uste genuena, baina askoz datuago daude, eta garai hartako relatoa egitean, 96-97 urteetako relatoa egitean, sekulako indarra daukate, gure festa izorratu nahi zuten emakume haien inguruan esaten dena. Eta burlarekin lotuta, alardea karnabal bat bihurtu nahi dute, horrelako gauzak esaten ziren. 86 edo garai horri buruzari gara, baina oraindik hori ikusten dira horrelako jarrerak eta gaur egungo gai bat da. Bai, argi eta garbi. Oraindik ere horrelakoak guk entzun ditugu eta sumatu dugu gainera oso zabalduta daudela. Bai. Eta liburua orduan 86tik abiatzen da. Abiatzen da, abiapuntua da, urte batzuk lehenago, askotan esaten dugu, 96an eztanda egin zuela, baina bai Irunen eta batez ere Hondarribin 93an hasi ziren honen inguruan hitz egiten. Eta horren memoria ere egin nahi genuen, zeren batzutan esaten, eske 96an atera ziren bezala emakumeei buruz, egin zen prozesu bat aurretik 3 urtekoa, emakumeak hasi zirenetik eskatzen soldadu gisa desfilatzea, neskatoei txilibitua jotzen irakastea, eta horrelako gauzak eskatzen hasi zirenetik. 3 urtean erantzuna izan zen ezezkoa, erantzuna askotan izan zen ere bai ez entzunarena egitea, eta ignoratzea emakumeen eskaria, eta halako batean, 96an, lehenengo Irunen eta gero Hondarribin, erabaki zuten desfilean sartzen saiatzea. Eta hor gertatu zen eztanda. Are gehiago, hitz egin dugunean batez ere Irunik izan zen, 96an aurrena. Beraiek onartzen dute 96an justu alardearen ordenantzak aldatzera doaz, udal ordenantza batzuk arautzen zuten. Eta beraien aurreneko eskaria izan zen, ordenantza horietan, ipintzea, desfilatu zezaketela gizon eta emakumeek, ate hori irekitzea. Baina aitortzen dute, ez daukatela oso argi lehenengo urte hortan desfilatzen hasiko ziran ere, ez? Ja nahi zuten aldaketa hori egitea eta hori damakite. Kontua da, sumatzen dutela halako erreakzio bortitza kontra, neurri batean erreakzio horrexek eramaten ditula baita ere ez, batzutan izaten dira, ez? Etzan, aurten atera behar dugu nahi nahi ez, aldarri hori ez zegoen hasiera batean mai gainean, baina askotan, holako erreakzio bortitzak dakarten ala baita ere, zeuk esatea, badugu egiten, orain, ez dugu inoiz egingo ez, eta neurri batean horrek ere kiribildu egin du
Ezezkoa jaso zutela esaten dugunean, noren aldetik, nori buruz ari gara? Alardeko junten inguruan kontua da, alardeak garai hartan publikoak zirela, festa publikoak ziren, eta alardeko juntak udaletan zeuden, udal ordezkariek parte hartzen zuten juntetan. Orduan, esan daiteke alardeko juntak izan zirela, baina udalak ere bai. Bai, eta gainera hasieratik udalen partetik ere ez dute jasotzen babes bat esatekoa, ez alde hortatik bakarrik, bai, ezezkoa irmoa da. Erabakiak hartu behar dituztenen partetik, ezezkoa irmoa da, eta zenbait kasutan gainera da ez aintzat hartzea ere, ez entzutea ere, ez burlaren bidetik, edo ez aintzat hartzea, eta ez gutxiestea. Bai, eta horrek ere neurri batean badakar erreakzioa emakumeena, guk ulertzen dugunaren arabera. Eta denbora honetan, udalaren partetik edo instituzio publikoen aldetik ez dute inoiz babesik jaso? Udalen partetik ez? Irunen, aurten 20 urte egingo du, Irunen 98an ja ordurako judizializatuta zegoen auzia, ordurako bazegoen epai bat onesten zuena emakumeek, alardea publikoa bazan, emakumeek desfilatu behar zutela alardean, eta orduan Irungo udalaren jarrera ezberdina izan zen, eta Irungo udalak alarde publikoa deitua antolatu zuen. Eta horria emakumeak onartu ziren. Ordurako beste alardearen autua eginda zuketen personagia privatizatzeko bidea eginda zuten, eta beraien alardea egin zuten. Jarrera ezberdina izan da. Egia da, Irungo udalak hartu zuela ardura hori bere gain, eta alarde publikoa deitu izan dena antolatzen hasi zela. Hori egiten du, baina gero adibidez alkateak inoiz ez dio onespenik erakutsi modu publiko batean, baina alkate ordea zen urte haietanan, eta elkarrizketatu jende hori guztia libururako, baina jarrera ezberdina izan da. Gero egia esan denborarekin alarde hori egiteari utzi zitzaion, eta gero, erabaki zutelako beste estrategia bat egitea, ikusten zutelako agian hori ez zela egokiena, beste estrategia bat landu zuten, eta hortik aurrera Irungo udalak ere erabaki zuen ardura hori bere gain ezartzea, eta gaur oraindik ere gertatzen dena da, alardeak ateratzen direla bi alarde parekideak, eta horiek ez dutela alkateen harrerarik jasotzen, eta beste aldiz, tradizional deituek, haiek jasotzen dute alkateen onespena eta harrera publikoa. Beraz, 22 urteren ondoren, egoera oraindik ere hori da. Babes instituzionala bestelakoa jaso dute, adibidez, Emakunde eta Arartekoa lehen egunetik, egon dira alarde parekideen defentsan, askotan egoera oso gordinak pasatu dituztean egon diren Arartekoko arduradunek eta Emakundeko arduradunek ere, baina egon dira lehengunetik, beraz, bai, hori dagoera. Egun berean ere, herritarren erreakzioak hor egon direlako eta denetarik ikusi delako. Aterkiekin ere noiz behit atera ziren, ez, eta... Bai, desfile parekideetan, bai Irunen alarde mistoan, bai Hondarribin Jaizkibel konpainiak jasan dute herritar askoren arbulloa, nolabait esatearren, ez? Gaur egun batez ere oso bisiblea da Hondarribin, plastiko beltzeko jarraitzen dutelako, eta kale nagusiaren urteroko argazkia da, baina aldi berean ere bai, aurten, iaz, 2017ko Hondarribiko alardearen ostean, guri jende askok esan ziguten oso pozik zeudela, kaleetan, kale nagusian bai, baina kale nagusitik kanpo ere bai, babes handia sumatu dutela beste urteetan, baina desente gehiago jende asko txalotzen, eta bar. Orduan, egia da jaso dituztela, eta oraindik ere Irunen ere bai arratsaldean ikusten da, arratsaldeko desfilean ikusten dira jendea bizkarra eman da, oraindik alarde parekideak ertzain artean desfilatu beharra, eta abar, eta egia da kontrakotasuna badagoela, baina egia da baita ere giroa asko lasaitu dela, eta jendea gaur egun, nik esango nuke, ausartzen dela gehiago, ez oraindik era bat eta ez oraindik mundu guztia, baina ausartzen da gehiago babesa ematera alarde parekideei. Gero agian ere elkartzen diren gauzak dira, herrien arteko harremanak eta relazioak zer esango du bizilagunak edo ez? Noski, zalantzari gabe, noski. Liburuan elkarrezketatuetako batek esaten du, ez dakit nola dan, esaten du, ez dakit nola egiten duten oso ondo, baina armi-armasare baten antzekoa da. Eta ez dakizu oso ondo, baina horrek dena kontrolatzen du, ez?
Eta neurri batean bada hori egoera oraindik ere, ez? Olako Irun hiria dela esaten da, handia dela, baina bueno, bada hiriaren kaskoa bada azkenean herri baten antzekoa, hor badaude, bueno, denak ezagutzen dira nolabait ere, Hondarribia herri txikiagoa da, hori nabarmenagoa da, eta gauza horiek eragina dute, Marragorriaren irudia erabili dugu, ez? Baina izan dira bi udalerri Marragorri batek banatuak egon direnak, Marragorri asko banatuak, aldagai asko banatzen dutelako gure gizarte hau, baina era nabarmenean banatu duten Marragorrietako bat, alardearena izan da, ez? Alarde parekidearen aldekoa izan, edo ez izan, ez? Eta urte askotan gainera, oraindik ere toki askotan, oraindik ere dominantea, alarde ustezko tradizioaren defendatzaile direnen alardearen aldekoa izatea da, eta horrek arrastoa utzi du gizarteko sektore askotan. Ze gainera, egon da jazarpen sistematiko bat, alarde edo desfile parekideak defendatu dituztenen aurka. Eta hor izan da, abisu bat, eta izan da gainera lehen egunetik. Gaia mai gainean jarri zen lehen egunetik, Irunen adibidez ordenantzak eztabaidatzen hasi zirenetik, baina gero Irunen saiatu zirenetik alardean sartzen, eta Hondarribin ere bai, biharamunean ja hasi zen jazarpen giro oso bortitz bat, eta horren testigantzak jaso nahi izan ditugu liburuan, eta hori izan da abisu bat herrietan, eta oraindik gainera indarrean dagona. Edo gurekin zaude, edo gure kontra. Eta gure kontra baldin bazaude, etorriko zaizu dena gainera. Eta hor, izan dira historikoak, eta boikotak negozioei, agurra ukatzea, kotxeetan erroberak zulatzea, horrelako historia pila bat daude, ia borroka hontan lehenengo egunetik egon diren denek pairatu dituztenak modu batera edo bestera, eta oso gogorrak, eta dudarik gabe herrietan funtzionatu dutenak abisu bezala. Hau, posizionatzen baldin bazara alarde parekideen alde, hau gertatuko zaigu. Eta oraindik badago beldur hori, zeren jende askok ez ditu izen abizenak eman nahi izan libururako, badaude testigantza anonimoak, eta hori da nolabait ere badagoelako beldur bat herrietan askatasunez eta lasaitasunez hitz egiteko. Egia da, Maite komentatzen zituen egoera horiek iragana dira, gaur egun ez dira gertatzen modu horretan, ez? Baina hoien arrastoa, hain bortitzak izan ziren, hoien arrastoa oraindik ere atzen baten da, ez? Baina liburuan argi utzi dugu baita ere bizikidetzak asko egin dugu, bera, nabarmenean hobetu da, keinu itxusiak asko gutxitu dira, baina halako bortitza izan zen erantzuna, horrek utzitako eragina ez da egun batetik bestera desagertzen. Eta hain justu nik uste dut, uste zena oin askoz ere motelago desagertu dela. Elkarrezketatu askok onartu digute, beraiek uste zutela urte batzutako kontua izango zela, ez? Eta geuk ere bai, ni ordurako lanean enbilen kazetari eta pentsatzen genuen evoluzioa bizkaurragoa izango zela, edo baina ez, oso motel joan da, eta gaur da eguna oraindik ere egoera honetan gaudena. Beraz, bai, gauza horiek usten duten aztarna sakona izaten da. Eta liburuan 2018 urtera arte jarraitzen duzu gaia. Bai, azken urteetan arte, bai. Azken elkarrizketak gainera aurten egin ditugu martxoan esango nuke. Bai, azken, eta gainera dago kapitulu bat baita ere, pixka gaur egungo egoerari neurri hartu nahi diona, ez? Pixka gaur egun lubaki horiek, sortu ziren lubaki hain sakon horiek gaur egun nolakoak dira, edo zertan atzematen da, edo pixka pultsu hori ere hartzeko alegin bat egin dugu zaharra geratuko dependik urte batzutara, baina gaur pixka horretarako alegina ere egin dugu. Orduan, aurkituko duguna da deskribapen bat, errealitatearen edo zein izan da liburuaren helburu nagusia? Kezkatzen gintuen, jaso genuen proposamena alardei buruz idazteko, eta gainera gentozen Arantxa Urreta Bizkaiaren Bidean ikasia liburua irakurtzetik biak, eta inspirazio handi bat izan zen liburu hori, iruditzen zitzaigulako gaiari atera dakiokela zuku pila bat. Eta oso argi, nik uste da hasieratik, ikusi genuen oso argi ze egitura eman ahal zitzaion liburuari, ze gai zeuden hor
jorratzeko, gaia zegoela jorratzeko bai kontakizuna, egin nahi izan dugu kontakizuna gatazkarena, eta egin nahi izan dugu memoria historiko ariketa bat jazarpen hori jasan dutenekin, kontatu nahi izan dugu indarkeria hori, iruditzen zaigulako importantea konstantzia bat geratzea eta aitortza bat egitea jazarpen horrena, zeren jende asko kukatu egiten du, eta uste dut konponbiderako prozesuan ere bai egongo dela joera bat edo tentazio bat ukatzeko edo xamurtzeko, eta egoera oso gogorrak bizi izan dira, eta uste genuen importantea zela hor geratzea. Eta hortik aurrera, gaia ikuspegi diferentetatik aztertu dugu, bai antropologiko-soziologikotik, bai juridikotik, bai politikotik edo instituzionaletik, eta gero bizikidetzari egin nahi izan diogu biztaizo bat eman gaur egungo ikuspegitik, eta etorkizunera begira balizko konponbide bati begira. Eta horretarako esan duzu elkarrizketa ezberdinak egin dituzuela, adibidez, iturrien artean, ze iturri izan dituzue? Dokumentazioa edo... Bai, bueno, azkenean elkarrizketa egiteko lehenik eta behin irakurtzea izan zen. Irakurri, badaude liburu batzuk eta argitaratuta, irakurri hemeroteka lana egin, eta pixkat gaiari neurria hartzen saiatu. Eta gero argi genuen jendeari hitza eman nahi geniola. Nahi genuela izen eta abizenekin altzela, historia hau kontatzea protagonista izan direnekin. Eta denera, 80 pertsona, baina gehiagoren hitzak daude, tartekatuta, lan oso korala atera zaigu, eta nik uste eta lan nahi genuen hasieratik, lan alik eta koralena egitea nahi genuen, eta tartean, solaskideak daude, tankera guztitakoak, ez? Asko dira, garai hartan, sustatzaile izan ziren, gizon eta emakumeak, ezta? Protagonista izan zirenak, lehendabiziko urratsaileak egin zituztenean. Bestetik daude alor akademikoko jendea, ezta? Antropologoak, soziologoak, historiagileak, garrantzitsuak gaiaren, esango nuke sustraiak ulertzeko, ezta? Horratzean zer dagoen. Bestetik, alde juridikoan, gehiago izan dira, baita ere juristak eta legearen alorra ulertzen, auzibideak izan dituen, bide judizial hori ulertzen lagundu diguten adituak baita ere. Adituak protagonismo handia dute liburuan, ez da? Baita ere. Bestela, izan ditugu, beste atal bat bada, instituzioena, ez? Eta instituzioetan, politikariekin hitz egin dugu, ez? Politikariak, hasi jaurlaritzako badago lehendakari hori bat, ez da, Jose Antonio Ardantza elkarrizketatuetako bat, eta udal mailako, zinegotzi izandako ordezkarietaraino, ez? Nola baitere, abaniko oso zabala, ez? Denak iruditzen zaizkigulako garrantzitsuak auzi honetan. Gero gizarteari begira edo pixkat hor egin dugun atal horretan, gizarte eskoletara jo dugu, eskoletan gai hau ulertu nahi genuen pixkat, zergaitek ez da konpondu hau 22 urtean. Bai da, pultsua gaur nola gauden, zergaitek ez da konpondu hau 22 urtean. Eskolak bisitatu ditugu, irakasleak gaia jorratzeko, gaia oso gutxi jorratu da, baina gaia jorratzeko ahaleginak egin dituztenak, eta gero baita ere, elkarteetako ordezkariak, Irun eta Hondarribiko elkarteetakoak, nola bizira olako marra gorri bat elkarte barruan, gaiari heltzen zaio, ez zaio heltzen, tabua, gai hoia jorratzeko, pixkat, jo dugu, herrietara, eragileetara, eta gero azken atalean, hitz egin dugu pixkat, konponbideari buruz, ez? Eta hor, aipatu ditudan guztiak, uste duela nola baita ere ordezkatuta, ez? Bakoitza bere ekarpentsoa egiten duelarik. Orduan, oso askotarikoa dela esango nuke, elkarrizketatuen soslaia, eta tartean sensibilitate asko daude. Guk nahi genuen sensibilitate guztietara iristea. Maitek ondo azaldu duen bezala, lehen atalean aitortza bat egin nahi genuen, eta baita ere memoria historiko ariketa bat egin nahi genuen, jazarpenaren inguruan, baina gero, zerbait eraikitzailea egin nahi genuen neurrian, argi genuen, pixkat, auziaren inguruko ikusmira guztietara heldu nahi genuela, eta sensibilitate guztietako jendearen gana iritsi gera ahal izan dugu neurria. Ate batzuk jo eta ez zaizkigu ireki, eta beste ate batzuk jo eta propio esan digute ez dutela gurekin hitz egin nahi. Eta ez dugu lortu alarde tradizioaren izenean ari diren alardeen juntekin hitz egitea ez dugu lortu, alkateak Hondarribikoak hitz egin du gurekin, baina Irungoak erantzun, ez ezkorik ez dugu, erantzun ez du erantzun, izan ditugu zailtasun batzuk, eta justu liburuaren amaieran, badago zerrenda bat elkarrizketatutako persona guztiena, eta zerrendatxo batean amaieran erantzi dugu zein personak esan diguten,
Bai, garrantzitsua delako ere... Guga, zein ate jo ditugun, ez dizkiguten iriki, ez da? Eta, bueno, segurazki haiekin, argazkia egin dugun mosaiko hau osoagoa litzateke, baina, bueno, hala ere, sensibilidadeak islatuta badaude tankera, bueno, bai, oso garrantzitsua iruditzen zaigulako. Baita ere, onartzea, auzi honetan azkenean, bueno, mina asko egon dirala, ez? Eta mina tankera askotakoa izan dela, ez? Eta horiek ere ulertu behar direla, inoiz konponbiderako oinarriak jarriko badira. Bai. Eta argitaratu eta gero zenolako erantzunak jaso dituzue? Printzipioz, guri iritsi zaigu, nahi behintzat oso harrera ona izan duela liburuak. Heldu zaizkigun mezu gehienak oso positiboak izan dira. Bai. Jende batek ja irakurri du, bai Irunen eta bai Hondarribin, bai gure inguruetan ere bai, eta jendeak oso gustora irakurri du, eta bueno, ekarpen bat egiten duela aitortu digute, eta nik behintzat gogo handia dakat ere bai, jendearekin kafeak hartzen jarraitzeko eta eztabaidatzen jarraitzeko, zeren liburuak ez du egiten punto eta parte bat, edo puntu final bat, ez? Liburua gero izan bar luke jarraipena, ez? Eta nik ulertzen dut izan barko litzatekela ere bai tresna bat horren inguruan lan egiteko edo aprobetxatzeko, ez? Hainbat urteetan eztabaidatu den hori igual akademia mailan edo alardeen barruan kanpora ateratzeko eta eztabaidatzeko. Orduan nik badaukate gogo handia hitz egiten jarraitzeko eta buelta gehiago ematen jarraitzeko eta momentuz oso harrera ona. Bai, lengo astean adibidez Irunen egon ginen aurkezte liburua eta bueno, oso polita izan zen, aretoa jendez lepo egon zen, beteta, eta oso polita izan zen ekarpena jaso genitxulako baita ere, ez? Egon ziren adibidez, nerabe batzuk, ez? Hitz egin zutenak, ez? Eta beraien karpena egin zutenak, oraindik ere zerlako gatazkak dituzten, ez? Ateratzen hastea erabakitzen dutenean, eta oraindik ere marra gorri hori agerian utzi zuten haien testigantzek, baina, bueno, haien neskaien testigantzen zuteagatik bakarrik merezi izan zuen, oso polita izan zen, eta harrera oso polita izan zen Irunen, eta, bueno, orain. Eta gainean ikusten erantzuten diola, garai oso egoki bati, jendeak herrietan hitz egiten hasi nahi duelako, eta orain badagoelako abagune bat hitz egiteko. Agian duela 5 urte ezin zen hainbeste hitz egin, baina aurkezpenetan ikusi da, jendeak nahi dula hitz egin, beharra daukala, eta guk elkarrizketan egin genituenean alarde parekideetako kideekin, pentsatzen genuen, jende hau egongo da kokoteraino gaiontaz hitz egiteaz, egongo dia nekatuak, bidaliko gaituzte pikutara, eta guztiz kontrakoa izan da, harrera oso ona izan du, egin ditugu elkarrizketa oso luzeak, deskubritu dugu ere bai jendeak buelta asko eman dizkiola gaiari eta sekulako ezagutza dagola, ezagutza teoriko politikoa gai hauen inguruan, eta izan da alde horretatik izan da altxor bat deskubritzea, eta lujo handia ere bai, jende oso jakintxua elkarrizketatu dugulako, baina beraientzat ere bai izan da nik uste terapeutikoa, ez? Liburuaren prozesua norbaitek eman dielako hitza, eta hitza gainera formatu hain koral batean eta hain zabal batean. Kezka ere bai, esatezu, erantxiko dugu ja, hauek mamitu duten guztiarekin, asmatuko daldegu orain, gogo eta guztiak, orduan, haien mezutxo bat jasotzen dugunean WhatsAppean esaten digutenia nahizue, oso ondo, benetako poza da, ez, neurri batean, ez, erantzukizura handia sentitzen genuelako, ez delako gai bat, diskurso handia dauka jende honek, ez, diskurso handia dauka egin duenarekin. Liburuan, bada Teresa del Valle antropologoak esaten du ez, ezkitziran konturatu etzirala edo zein emakume. Eta naiz ari gizartean zaukaten konbentzimenduaz ari naiz, ez? Eta hori, etzan aintzat hartu, etzan baloratu. Konbentzimendu handiako emakumei buruz ari gera, diskursoa oso ondo landua dakatenak, eta gertatu denari buruz ere asko gogoetatu dutenak, ez? Orduan, guretzat erronka handia izan da, ez? Haien hitzak eta haien gogoeta horiek guztiak ondo jostea, bai, benetan. Gainera, liburuak argia ikusi du nahiko urte feminista batetan. Bai, hori asko ari zaigu ateratzen gai hori, eta egia esan ez dakigu oso ondo nabarituko den egia da nolabaiteko loraldi bat dagoela, martxoaren 8 historikoa izan da, San Ferminetako bortxaketaren epaiaren aurrean ere erantzun historikoa izan da Euskal Herrian, eta badago nolabaiteko hori borbor dagoen gaia. Baina, orduan,
badago esperantzarako zera bat. Baina baita ere aldi berean nik eskatzen nau, zeren seguraski martxoaren 8 oso jendetsua izango zen, Irunen eta Hondarribin ere bai, eta alarde baztertzaile edo tradizionalen inguruko jende batek ere bat egin zuen martxoaren 8arekin. Eta aurrekoan Irunen ere bai atera zen, ez? Eta liburuan ere ageri da hor badagoela arazo bat, zeren tradizioaren izenean emakumeek ez parte hartzea defendatzen dutenek ez dute ikusten berdintasun arazo bat dagoenik, edo gutxienez ukatzen dute euren diskursoan, ez dute ikusten berdintasun arazo bat dagoenik auzi honen oinarrian. Eta aurrekoan komentatu genuen nolabait ere alardeak simbolikoki adierazten duen karga patriarkal hori, ez dela, arazo bat dagoela lotzeko egunero emakumeen jasaten dugun diskriminazioarekin. Nolabait dago deskonexio bat, eta, bueno, nik emakume bezala izan nahi dut, autonomoa, independiente nahi dut nire soldata jaso, baina alardea beste kontu bat da. Eta hor kostatzen da lotzea, eta herrietan diskurso hori ez da bat ere landu, zeren alardea da sakratua, alardea da urtean egun bat, eta ni naiz feminista baina alardearen egunean salbuespen bat egin dezaket, eta orduan ez dakit oso ondo loraldi feminista honek ze ondorio izan dezakeen alardeen egunetan kontuan izan da deskonexio hori ez dela bat ere landu, eta orduan herrietan hasi behar gara hitz egiten indarkeria simbolikoaz, herrituek atzean daukaten esanahiez, eta hori momentu honetan ez dago espaziorik horretaz hitz egiteko herrietan alarde tradizionalen edo baztertzaileen defendatzaileekin. Ez dago espaziorik horri buruz hitz egiteko. Nik uste dut hori arazoaren muinetako bat hori dela, ez dela espaziorik sortu gaiaz gogoetatzeko modu eraikitzaile batean. Eta hori neurri batean, lehen aipatu dugu ataletako batean instituzioei buruz ari gerala, instituzioen gaiaren aurrean beste aldera begiratzeko izan duten, egin duten autuarekin lotuta dago. Inigo Lamarca arartekoak esaten du, gizartearen aurretik joan beharko lukete instituzioek, aitzindari izan beharko lukete, eta kasu honetan ez dira izan. Eta neurri handi batean, neurri batean ulertzekoa da, ailako emozioarekin lotutako gai batean, deskonexio hori, gertatzeko arriskua badago, ulergarria ere izan daiteke, eta aintzat hartzekoa, baina gainera ezpada lantzen, eta gainera horretan oraindik ere gotortzeko bidea areagotzen baldin bada, hor sortzen da arazoa, gero eta arazo hori betikotzeko arriskua dago. Baina ikusi egin duzue, jendea hitz egiteko gogoak dituztela, eta gainera hor, sakona da ikusten den moduan, baina hor dagoena da elkarbizitza on bat sortzea, ez? Bizikidetza gaur egun ez da, eguneroko martxan bizikidetza nahiko berreskuratuta dago. Esan dezakegu bizikidetza ona dela, gaur egun hobetu egin dela. Asko hobetu da bizikidetza hori, konstantea da, etengabe agertzen da. Bizikidetza asko hobetu da. Kontua da egun horretan oraindik ere bakoitzak bere lubakian jarraitzen duela. Eta bizikidetza asko hobetu bada ere ez dela hobetu zenbaitek adierazten nahi duten bezain beste. Eta Irunen egin genuen aurkezpenean oso ageriak geratu zen. Bi neska gaztek hitz egin zuten, zelako buruko minak dituzten, alarde parekidean atera nahi dutelako, eta bakarrik daudelako, edo lagunek auzitan jartzen dituztelako, beraz. Bizikidetza hobetu da, gero eskoletan gaia jorratzera iristen denean, erresistentziak daude, edo mesfidantzak daude, beraz, esan egia da, zorionez, garai bateko bortizkeria desagertu egin da, baina arazoa hor dago oraindik ere. Oraindik ere, ez da kanalizatu, ez da bideratu, ez zaio atera bide bat eman, eta hori atzematen da. Hala ere, liburua jaso duen erantzunarekin eta ikusten duzue hori, esan duzue ere, itxaropenak daudela eta hildo berri bat ireki dezakela, ez? Liburuan jaso ditugu testigantza batzuk adierazten dutenak edo guri adierazi digutenak edo guri nolabait pentsarazi digutenak edo intuizio bat jaso dugu gauza batzu mugitzen ari direla. Batez ere Hondarribin,
Irunen ez hainbeste, zeren Irunen bi alarde daude, alarde ez parekidea eta alarde parekidea, eta bi alarde dauden, alardeetako batean emakumeek ezin dutelako parte hartu, baina bi alarde horiek daude normalizatuta oso kakotxen artean, gu normalizazioaren ideia horrekin ez gaude oso ados, baina normalizatuta daude nolabait eta odemoetzu hori ematen da, eta alarde bakoitzak egiten du bere bidea, eta dira bi lerro paralelo bezala, eta lerro paraleloak ez dira elkartzen. Orduan, hor dago zailtasun nahiko handi bat. Hondarribin baina baritzen dugu, ari direla mugitzen gauza batzuk. Hondarribin alarde bakarra dago, eta konpainia parekide bat alardean parte hartu ezin duena, eta gainera, urtero, bere desfilea egiten duenean, badagoena, sortzen duena gatazka bisible bat, kale nagusiko irudi horien. Orduan, gatazka presente dago, eta jende bat gatazka horrekin ez da eroso sentitzen. Nere iretxaropena da, eroso sentitzen ez diren horiek artikulatzea. Eta eroso sentitzen ez diren horiek, batzuek behintzat desfilatzen dute alardean, baztertzailean. Gure galdera da, eta hori erantzun gabeko galdera bat da, badakigu alardean ateratzen diren gizon batzuek ez luketela inolako problemarik izango alboan emakumeak eraman da. Alegia, Hondarribiko alardean ateratzen diren gizonak ez dira Hondarribiko alardean ateratzen emakumeen parte hartzeren aurka daudelako, baizik eta bere betiko konpainian desfilatu nahi dutelako, bere aitaren alboan, bere anaiaren alboan, bere familiarekin, eta tradizio bati jarraiki. Baina hor parte hartzen duten askok ez daukate arazorik emakumeen alboan desfilatzeko soldadu gisara. Orduan, zenbat dira horiek, eta zer egiteko prest dauden. Hori da, nik uste liburuak irekitzen duen bideetako bat, ez bakarra. Baina, gauza batzuk, nire intuizioa da gauza batzuk mugitzen ari direla. Agian, baikorregia naiz. Baina, ez? Badirudi. Gero, hor kontua da, nola gauza zenbateraino gauza daitekeen hori, instituzioen babesigabe edo instituzioek gotortuta jarraitzen duten neurrian, orain dela 20 urteko jarreretan, ez? Askotan izan dugu sentsazioa da liburu hau egiteko orduan, gizartea badoala aurrera, gizartean ja jende asko dago lau konpontzeko deseatzen dagoena, eta aterabide bat eman nahiko liokeena honi, baina gotortuta, betikotuta daudela jarrera batzuetan, bai alarde tradizioaren izenean ari diren alardeetako juntak, eta baita udalak ere. Orduan, horiek keinurik egite ez duten bitartean, zenbateraino lortu daiteke gizartean artikulatzeko prest edo gogotsu dagoen hori artikulatzea. Zein artikulateko da lehenagoa? Segurazki gizartean ikusten dut artikulateko dela lehenago, baina gero haiek ere gizartea artikulatzen hasten bada, erantzun bat emateko prest egon beharko dute, edo ja bideak prest, orduan ikusten dut hor dagoela galderetako bat. Eta behar da prozesu ordenatu bat. Hori ateratzen da. Konponbidea hitz egiten hasten denean jendeak, segituan esan du, behar dugu udal instituzioen lidergoa eta ahal dela udalak izatea, zeren udalek daukate legitimitatea herrietan. Eta behar da prozesu bat ordenatzea. Prozesua ordenatzetik aurrera gauzak erraztu daiteke, baina arazoa da udalek baote daukaten borondatea prozesu ordenatu bat lideratzeko. Hor daude zailtasunak. Zuek zuen ekarpena egin duzue liburuarekin, eta orain ja haien esku. Nun aurkitu dezakegu liburua? Berriaren webgunean dago salgai, eta Berria egunkariaren webgunean, eta gero liburu dendetan, batez ere Elkarren, ez da? Elkarren bidez ere bai argitaratu dugu, eta espero dezagun beste liburu den askotan ere bai. Mila esker biei etortzeagatik. Zuei. Benetan bai zuei. Eta jarraituko dugu beste egun batean askotarako ematen duelako gaia. Bai, zalantzarik gabe. Eskerrik asko. Gero arte.